Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna. Erroki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, santutasun eta jakinduliari garriz bete zenuen Roberto Belarmino guzai santua, Elizane fedea zaintzeko. Egizuaren otoitzari esker, gorde dezala zure herriak osorik eta pozik egiazko fedea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises onera mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bereikatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondari zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute haren beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zure jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengatik. Egunero zaitut bereikatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Haundira jauna guztiz goresgarri, haren haunditasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zure jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikaslei, nire ondoren etorren nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, har beza bere burutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere, gizonaren semea bere aitaren aintzat zaiterik etorriko da aingeruekin eta ordua bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan elizak, hain zuzen ere, San Roberto Belarmino ospatzen du. Eta santo guztien kasuan, ohartzen gara, batez ere, pertsona humanoak izango dira, haien txangerezake ahuleziekin, haien bekatuekin, ez dira perfektuak izan eta ez ditugu perfektu bezala ikusi behar. Baina bai izan dutela halako borondate sakon bat Jesusen jarraitzeko. Eta mundu honetatik mesede eginez igarotzeko. Bakoitzak evangelioan agertu bezala, bere edo jasotako doai horiek beste zerbitzura jarriz. Eta San Roberto Belarmino halako bat izan duzan. Bere jakinduria, oso pertsona jakintxua izan duzan, horregatik eliz irakasle bezala kontutan egitzen dugu, eta bere jakinduri hori elizaren zerbitzuan, harimen mesedean erabili izan zuen. Hain zuzen ere, saiatuz jendeai laguntzen, nola bate sinistu zezaten, Jesusen jarraitzaile izateko modua izan zezaten, eta baitere mesede egiten. Gaurkoan eskatzen dugu bere bitartekaritza guk ere, bakoitzak ditugun gure doaiak, batzuk, izango ditugu beste batzuk, baina doai horiek jarditzagula beti, beste mesederako jainkoak guri oparian emandako guztia berriz ere saia gaitezen denen mesederako izan dadila jaunaren erreinua
baita ere zabaltzeko erabil ditzagula. Onartu jauna, guk zure zerbitzariok Roberto Belarmino santuaren oroitzapenean zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Egizu lur honetako eragozpenak bazterturik, zu bakarrik izan zeitzagula gure aberastasun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokia eta zuzen. Egokia bai eta zuzen bidezko eta saldagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoiko ahal guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede etorben ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta akiro erakusten guri zure maitasuna, zure saldamen asmoa gugan bete dadin. Santuen jarraibide ederrak eragiten digu, eta haien horretzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Santu, santu, santua, iran guztien jangoikoa, zerurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bere inkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu egiardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, salduzutenean eta bere gogoz guruzera ezkoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kalizan durik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizadatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinitxmenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kalizan, eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez. Aldarean, zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, eta gure ita santu eta apezpikuarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean handiran gure sendideak eta hildako guztiak ere, aritzazu zure orpegiaren argitan. Erroki zakizkiguaren guk guztio betiko bizia iritsu dezagun jainkoren Ama Mariarekin antoatsuarekin, haren sena Jose santuarekin, apostolu santu eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, osku eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakusi jarraituz, bildu gabe esan dezagu. Gure eta zeruetan zegana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere.
barkatu gure zogak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez, guten talde eraman, baina atera gaitza zure hitzetik. Atera gaitza zu jauna gaitz guztietatik, emain duzu pakea gure egunotan. Zure errukinari esker, ekatutik garbi bizi daitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure zorretzat, zure bosketen gara orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluek pakea guztien dizuet, bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaio zure pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, eman duzu. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez nahi zio, zure etxean sartzeko, edo xantzazit bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun motoiuz. Jainko alduziduna zure indarrak garitzen dituzu, sakramentu honen bidez. Egizu Roberto Belarmino santua bezala, ikas dezagura gauza guztien gainetik beti zure bila ibiltzen. Eta mundu hontan gizon emakume berrien irudia agertzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedika zaintzat eta jainko guztiadunak aitak, eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoiko hori. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.